Ikusentzulea kongi etorri, Silson partidatxoa PlayStationetik zuzenean. Zemuzate? Hementxe, gea, Silson, Hollow Knight Silsonekin. Bueno, jokua ja aspaldi hasita dago. 35 ordu. Bueno, gaurkoa zuzeneko desberdina izangoa. Ze ohitura hartu eta azken aldin, euskeraz dauden jokuk iten osoik eta bar, Silent Hill ingendun hasieratik bukaera. Beste guare bai, nahiz batzen nola izan atzun. Ibai hauzer nitzulpenak, zitalenak, eta bar. Eta bueno, gaurkon ja hasita dauketen partida bat, 35 ordu. Eta hemen geha, eta hemen deuz zitalko gaztea, opa zital. Zemuz geha. Ez, PlayStation lauan, zuzenean, aspaldiko partez, Playetik. Horretik ikustezue PlayStationeko formatun, horra azaltzeia hemen azaltzeia. Zuzenean, hau sartu da bestea, hainbeste ikusle. Eta ni konsoleroa naiz, ni ze gazte txo. 53 urte, mando, txo. Ez dut ulertu hori. Vale. Ze gazte, txo, 53 urte, mando, txo. Ega, zubilargin edadeko, zea. Que vejez. Ez gazte, hostia, sasoien gaina gure zital. TFE, zemuz geha, ongi etorri. Bueno, ba, mentxe, partida hastear. Nouvelle parti, ze... Frantsesa ikasten hasi naiz hizkuntza eskolan, nenun baina ikasi, eta abaten nago, da orduan, ez dut ezer entenditzen, baina nire kasa horri biltzen naiz, itzultzaileekin, da ikasten daula. Nuaio mekanik, uste TF-ek bakila frantsesez, esango jazue, zoz entenditzez balin bat, eta venga. Eta bueno, jokun ja bastante aurrea junda, no? Nubel berria. Neupe apurbet dakitz ondo, zitaleke bai, earki. Jode, orduan ja asesorauta, no? Eta hola, bastante aurreutan joa jokun. Gustazu ja parte hontan nago. Eta a ber. Hemen nago zea, zitadelan nago. Eta bueno, jokatzen hasita da nahi, kiston spoilerra. Baina bueno, hemen mundu asko pasau ditugu. Bigarren zean nago, bigarren akto, ez dakit nola dan euskeraz. Bigarren saio, bigarren parten. Kaixo bate, ongi etorri, zemuz geha. Eta bueno, honek ez Ibai osen itzulpen bat eskatzeu ikarari, kuadrata, zu? Silson a tope. Honek Ibai osen itzulpen bat eskatzeu, baina barbaria da badan nola eskatzeu, itzulpena. Ze gaina, testu aldetik handa oso politia jokoa, ez da asko entegitzen, baina oso testu politia dauzke, poetikok, eta... Silksong. Gabon ilargi, zemuz geha. Hemen dauket jarrita ordenadore portatila. Leku raro baten hemen. PlayStationeko... Ez zai gustatzen hemen azpin txata eukitzea, ze dana deskuadra egiteu PlayStationeko misioa. Ordenadore dauket ondon da funite zaio argia. Hasi berko du fundamentu pixka ditan. Eta kontau jazue, bate jokatu duen Silson eta nuntzu azten, Ni hemen nabil, eta oso aurre duten joa, eta hemen horre ikuste zuen ere jokalarin burua, Horneten burua, hor eskubita rotonda muko badago, eta rotonda hortatik eskubita horra inaiz koliseo txomuko batea jau naizela. Bueno, erakutxen goizuet. Erakutxen goizuet ze oso zaila, nire megabon dioskan nabil, joku orokorren oso zaila. Eta... ez da nahi gaur hori pasa, ze kosta ite zait. Ara, bialdi gu zitalek zoze, mazto danetik, ea ba zer dan. Ikusin gona, sarten gona, ze ordenari askura duket. Goen kaleko mehaluxia, bideoa, bale, ez dute diti freskera, oso izangoa. Ez dute ikusiko, baina. Gero ikutzikoetu. Eta bueno, erakutxen goizuet, kolise egite hortan nola jauna izan. Jokua politia da esplorazioa behar ez arreza,
Baina gero momentu baten aiatzea boss batea edo mini koliseoitako batea, eta ia bakizu hor luze jongo gala asuntoa. Eko txok izut nola hilko nahi zen. Bidea behare zaila, oso zaila bidea behare. Parte mekaniko hontan. Nuaio mekanikoa, opa, eman dit erra, ber. Nukleo mekanikoa, holako zerbait. Eta hemen, luz eta traketxongo asuntua, bai. Boss bat daun bakoitzen, ikustazuet bidea nolan rebuzkagoa benetan. Ara, hartu du beharra. Perspektibakin askoz txikigo ikusten dik normalen, urruti bagoten naiz. A ber, bai, Aitzakitan hasi gea. Primer da, vale. Presio hemen, zuzenekoan. Vale, hor goaz. Egur bat jaso berdet. Aliatzen joan tokien, baina barbaridadea, kusiko za. Vale, hemen ja zeltasunak astea. Pasarte hau pasatzeko. Kontuz, tasio, kontuz. Venga. Ba, eriotza ate joka. Vale, hoi salbatu dugu. Vale, bueno, iritxingo gea. Xemuro txiki batek biko mina ditu, bai, hola asuntua. Bai, zailtasuna, gutxi gora bera, esango nuke Hollow Knight batan bukaeran harrapatzen zailtasuna, hemen hasieratik asteala, eta hortik goragoaz. Hau Souls baten mailan daula, esango nuke, o zailagoa inkluso, segun ze Souls hartzezen. Ondo entzutea zu ezta, por cierto? Hemen deu ibila 87, jokoia pasauta duken morroia. Bitu ibila, nun nabilan, oin ez toket mapa. Hemen koliseito bate iristen naiz. Nukleo mekaniko hortan nago. Atzera eta sendatu, tasio, norbait! Hemen ja, hasi gea, sufritzen. Eske oso izorrauta jau naiz. Uste nun, ostia, eta nun euken... Hala, venga. Jode, eske... Ez dut ikusi, bai, argitar bintzute zaizu, ba, eskarrak. Zemoz gehan norbait. Norbait etzenean hasiko jokuakin, ze uste ibai osen itzulpenen zai zinala. Eske, uste nun, nere zea, nere eriotzan lekua horre hongo zala, eta ez dut ikusi nere zea. Zona hontan dago koliseo zailena. Kaixo everyone. Kaixo, doble mauler. Ba... Bai. Ilargi, ez zaite spoilerrin. Ez da guatuko, pero, Bueno, ingurune fisikoataz bai, asunto mekanikoakin dagoak bere grazia. Politia hori deskurritzea. Ba, ez dut uste, ni iritsi nahi zen hau danik koliseo zailena, ez dauke pinta hori, ez duen zaila ematen. Mendana da zaila, baina. Bueno, ibila, ja bakit zure iritzian berri, baina zer iritu zaizun Silksong. Ja pasauta aukezula. A ber, zesatezue. Toxiko norbait, lasai, iristen ezeneko urrengo urten egoen ez gotuko. Pelazo bibila, ate toxika, ba ilargi. Egia esan, hasi zenetik jokatzen zen, ni baino behan du hasi zenean, ritmon zoaz, Ni ja laizter harrapatuko nazo. Ni gaino azkarra zoaz. Lerdo hauek erdin jartzeia eta... Eta son... Ufa. Tentsioa, Tentsioa. Niretzako urteko goti da. Banintzen zai, baina baten bat jolasten ikusi eta Hollow Knight baino gehiago gustatuko zitzaidala antzeman nuen, eta jolastu dut. Ze, baina noiz norbait. Baina, ja pasatu ez da osoik. Ilargi ritmonen dijoa, bai. Bai, baina, harpakin bide izkutu pila txutoan irekitzeko eondako lekutan. Nire gaurko intentzio hori da, ze goin arte naiz hasieraino bueltau eta leku berrik irikitzen hasi, eta horiteko idea auket, ze ez dauket esperantzaik kolisio txikio pasatzeko, ze nahiko lan bauken dek asa eta gaina zuzenekoan, bakarrik irikitsi nahi nun ikusteko, iristiareko zatzen nahi zait. Beraz, ibilantzako urteko goti da, Bale. Osorik kredituak ikusi arte.
Vale. Bai, post-game dauke, ez? Kreditua bukau da, gero jokuak jarraitu ditut teorian, ez? Hori ja entzun dauket. Spoiler hori ja jasoet. Ara, Eider Zabalegik zea bat bialduit. Ara, un jugador ha enviado un mensaje de voz a uno de tus círculos. Intent patch. Hor, PlayStationeko sisteman barrutik mezu jasotzen enez. Ba, ez da, momentu baiek ikusteko. Soinu aldetik, jokua, artistikoki, irudi aldetik ikustezue, sekulakoa. Audio aldetik, bai musika eta bai soinu korokorren, eskandalo. Kriston artelana, kristona. Bueno, kontuz, Tasio, kontuz. Joder. Ja, sigue, hostia, jasotzen. Venga. Joder. A ver, sendatzen aizen. Hostia, kontuz, jaun Andrea. Vale, sendatu. Bueno, a ver, remontatzen du pixkat, ze erdi hilda zinez ja. Ufa. Ah! Bueno, a ver, remontatzen egia pixkanaka. Kontotonekin. Vale. Bueno. Mandio vuelta momentuz. Legoen banaka ez dira arriskutsuk. Honek batuan salto ditu eta hor. Vale, hor, kontrolatu dugu. Ah! Hori saltengo. Ah, hostia, puta soria. Zer nabil? Burua juntzait. Oskua. Ixaix honekin kolpegi jasoitut. Baina ulertu bernezue, zuzenekoa, lo otro, ez da erreza. Vale, hau dominatu dugu, hain kontuz, Vale. Joder, Tasio. Hemen jura juntazioanen, asuntua kompleka oitea. Bat gutxigo. Bi gutxigo. Agarre, honekin txokeirik ez dugun berre. Horreza dela, venga. Vale, hau ja, beste historia bada, Vale, esan da. Vale, bat gutxigo. Kontuz, Tasio, kontuz. Joder, hau arriskoa. Eman. Ia. Bueno, dominatu dugu hau, hoen kontuz, hau bakarrik ez peligrosilloa da. Gora bialdu nahi eta azpitik emateko. Joder, me caben Dios. Kosta zaigu hartaburu horrekin.
Bain kuadrilla, kuadrillan, ojo, Vale, sendatu. Joder, hostia. Es que hago la festa. Me cago en Dios. La peña. Ardilla, ¿no? Aguanta, Tasio, aguanta. Vale. Venga, va tu chico. Está yendo la bici, ¿no? Acabo de estar buena, es genial. A ver la puta. Vale, kontuz saltu aquí. Oin jako jarautan nago, presio hau dut. Oin salten gogu. Vaya, ma. Venga, sendatu. Eutxi, Tasio, eutxi. Bueno, txata irakurri gabe 5 minutu amaket, baina baki zegoela dela. Eta bromaik eman. Vale, hemen ja ezin dugu fallo tontu ikin, Venga, a ver, zer dator oain? Onaino nahiz iritxe baina arte. Ze, oain boss bat, vale, garki. Zamos, ez da dezauten personaje hau, ez da gero funtzionatu. Ez dakit zeitau. Ufa. Horre zintzaio atakau. Akau berdet. Harta buru honekin. Me cago en Dios! Hostia, igual bukaera zan, Ez nintzen daia presiokin, Nekauta jau naiz. Zer esatek jatzue, a ber. Aspalditik nago irakurri gabe, a ber. Eta bukaera zaila bai, enaz ni izan, ni bukaera guztiak atea ditut. Arma, norbait makina eta zemuz, ze sentsazio, zemuzuz, ja pasazu, galdera gehiagi. Ni bukaera guztiak atea ditut. Eta bukaera zaila da bai. Ibila pro, ba oso ona, eskumutura, joder, ez dutela asmatzen ordena horiakin. Eskubuturra hautsiakin goatu. Ja, ibila gaina lesionauta joko du, Txalo, bera alboka golpiz ez zaizu zaila ditan? Iepe. Ui, Silson, ezingo nahiz asko garatu. Spoilerren gatik eta hori. Ez daño. Bai, lasai, segi eta... Eutxi, bidea bat estazio. Beste egunean podcasta entzuten nengoen eta ez ustean agertu zintzaidan. Jesukristoren errebelazioa bezala. Ze podcast entzuten aizinan ba, norbait? Nola podcasta entzuten? Beste egunean podcasta entzuten nengoen eta ez ustean agertu zintzaidan. Jesukristoren errebelazioa bezala. Hombre! Olgetan benetan entzuten aizinan, Que buena. Eta ni azaldu nintzen osoi buruz izketan daula, ez? Bale, bai, ja aspaldiko programa zan da. Aspaldiko zenbakia zala zan, edo loketan benetanek segitzeu, baina... Bale, ze kurioso. Bai, irratxaio kuriosoa, nola beti aldiro jende diferente egotean, beti miel da hor gidari bezala, baina... Gonbidatu talde txoko dauzke eta beti desberdinak ditu eta... Bueno, ni telefonoz bakarrik egon nintzen, Bueno. Zinguet, beste saiakera bat? Venga, beste saiakera txoat inguet. Eta... Raiatze bali manaiz, jungo naiz hasierako partek eta esploratzen. Gertu ontza, bai? Azkenengo enemigoa zen ja arma hori, ez? Bai, oso urrut iritsi za. Bai, eske irutzait igual enaizela iritsiko horreaino berriz, Osea, oso en el alambre ibile naiz,
Nik ez dakit nola pasaudeten horrein. Eta, bueno, raiatzea lima naiz, jongo naiz hasierako partea eta bide berrik irikitzea taula, ze hori gandik ez dute. Asi geha, mekamentioz. Horre hemen naizen liatzen, tontolapiko gokin. Oh! Ufa. Hostia. Ah! Kontuz zementazio. Ea ba. A ver, ibai oso tortzean. El susodicho. A ver, zemuz da makin itzulpena. Joku politia da itzultzako, oso politia da. Dauzken testuke elegantek dira, oso gauza poetiko dira. Mundu garra. Hoi bai, zaila. Jokatu, itzuli, Joder, así que liándolas. Hau, garbitu inberdu gizi show. Enda gizi. Vale, hori akadu dut ja. Venga, torri. Garra. Dios. Distantzia garrapatzea, Zotz. Torreai. Lehen hemen, honekin bakarrik neola pixkat liauen dut. Hemen ezin da fallo ikein. Hori kontra joa bat gutxoekin da gola sartza izan bezala. Markatu nire simil futbolistiko. Hori saltengo. Vale, guazen, Torri. Hostia, ondo enitzen ba. Aka. Bueno, aka hoin dugu bintzat kanpaiak baina... Joder. Dios. Argi xixo, zurriai. Chaval. Bombitas aguakatzaten bengoz. Kontuz. Xavier. El bombita. ¿Cómo me jode el bombita? Uf. Baina... Altavozak... Aurikularrak izorratzen izkit alde bat diokarrak itzetela. Venga, eta zio, izorrotu hau momentu gorra da. Venga.
Bombita! ¡Oh! ¡Ah! Puto bombita. Puto bombita, es que año Julita. Joder, bombita. Mate que arra. Gixoxua. Oh. Vale. Bueno, ondo kokaturik gaude, baina ezin da fallo tontoikin. Vale. Voy a armear más. Epa, ¿cuántos? ¿Cuántos? Ufa. Bueno, join. Eta eman. Ostea, Esto se ha llamado... ¡Oh! Trae. ¿Bien? ¿Arriba? ¡Ah! Me cago en la puta de aro. Joder. Bai. Gertu egon zara. Bai, oso urte iritsi zea, bueno, hori aurreko zeatik zan. Kampainak min egiten du? Bai, kanpaiakin, bueno, zea bada, amuleto bada, aizeanen sendatzen kanpaiakin, non da? Hemen da. Une cloche sacrée est gravée d'une hymne de protection. Aizeanen kanpaiakin sendatzen, emate izunen zeiteu. Mina ematei beste, eta gaina bastantekoa, batak hau indot horrekin. Egara zio. Ona, ez dago okin gatxan etxurie. Hombre, nik jokatzen egin nintzalako. Ez du nahi beste telaren egipatu? Ez dauket, ilargi ez dauket. Esan zen egin, baina eskenik hori ez dut lortu. Okrez bana bentzat, eske hori nun dago. Eske ikusi nun zuria, beste blasoia esan egin nun bai, hori da, beste blasoia, baina nik ez dut uste duketenik. Eske ez dakit nola jutean beste blasoira bentzat. Ustet ez dutela lortu, Bankoan egotian esango, bale. Vale, hostia, eske... Indet oine, hostia. Nahi gaberre bat egin diot. Bueno. Kontua da, hemen mapa ez daukeula, eta berre lortza daun. Jak. Vale, ustet honekin irekin deula bidea, bai. Eta joaz. Bai. Eta gure mitza dago, eta hemen, banku bat, edo mapa oso zelortza du. Voûté de murmure. Ez da izerdan. Frantxesez dakizuenok. Ez que hasieran esan dut, frantxesez ikasten nahi naiz.
klasetan oain hasi naiz da A baten apuntu naiz hasieratik, ez dut eman eskolan da bate, eta orduan, ez dauken ni puta idea, jokatzet eta aldiro behitzen nahitzen nahi zitz bakoitza zer da, da, zer da, hau? Ez da pakeik joko hontan, hau. Hostia. Hor bera jongo naiz. Eske, bain tiponeken joka hitzea, kostan zaitenekin honea jatzea. Hostia. Puto Team Cherry. Team Serry, Bakatze alda, o... Me cago en Dio. Norbait, akademian apunta naiz azkenin japoneira ikasteko, Takeshi izeneko irakasle batekin. Ondo, Takeshi sensei... joko frantzez daukezula, bai, ikasteko jarriet. Zue, katu. Ez da joko aprobuzena ikasteko, ze... Bagizu, bengo hitzak eta zeak, bizkar rebuzkau baina, en fin. Berriz araño mordu, Moshi. Itzuli bankura segundo bat. Behan du. Eske... ez da itzulera erreza. Zatz. Holela segilko za. Ez que igual gero bi hor dutenen nahi ziltzen. A ber, zer. Non da basonto hori. Hau da, ez? Zate izute ilargi, enun lortu beste blasoia. Nik ez nekin blasoiak zeudenik, zuria ikusi nun arte. Irukia zapaldu. Hain zapaltzen da... batez. Vale. Zate izute. Nik iru itxut, ja, baina nik ez. Ez dut izute, ez dela inbeste esplora uzu bezala. Atzea kajon. Menuan edo mapan. Ta desblokeatu. Mezi du. Bai, hori asmo aukete. Ez que oantxe aukete asmoa berez hasieraino itzuli eta oain arteko leku guztik esploratzeko arpakin, leku berrik topatzeko txokok, eta hola. Ez que oain arte ez detin, atzea buelteik ez detin. Oain arte ez da metroiduan idat izan netzako. Oain hasi horret hortan. Dios! Esploratuko ete pasarte hau eta... Ben dio! Engranaje hosti horiek kabraia dira, Erremintak ekipatzen din tokin, irudikia zapalduta blasoiz aldatzeko aukera eman behar lizuke, baino ze gutxi esploratuzu. Bai, ala xindet, gutxi esploratuet. Aurrea segin nahi nun. Jata, venga. Baina, bueno, beti nuken asma, hostia, momentu baten, hasieraino jongo naiz, da txoko guztik miatu, lehen june zintzian lekuta jun. Doble saltoa lortzeko zain egon baita hortako, leku asko ikusitut, doble saltoa berdana jatzeko. Hori auketenen ja...
Merezi, oso erabenta gutxi jozu. Baina onak. Gutxi, baina onak. Voûte de murmur. Murmur. Doble saltua do? Hombre, ba... Egun hon, nilarge. Ez da Metroidvania, joko duzu Metroidvania guztitan doble saltua. Hori... Ez dakit bada hono ez, baina... Meko... Ez dakit, de primero de Metroidvania, ez? Doble salto eukitzea, momentu baten. Ez que leku asko ikusteia alturan etxera jatzen da... Doble saltua... Ez dakit, igual gero ez da, baina... Hau lortzeara importantia zan, baina doble saltua... Bueno, nondo nere... Ostia, ez ala mendek. Me cago en Dios! Ikusi ez zein Gabon ordu hauetan. Ikusi ez zen mierda indeten. La hostia. Puta soria. Aupa... Eider gorrotxa. Hacemos ya. Nabil Silksongean, partida txoiten. PlayStationean, Moskor mandudaz. Ea gutxi, momentu baten mapa osoa, ea nola daukazun. Bai, ba... Hola dago. Ni hemen... Zitadelara iritsi naiz. Eta bueno, hori azken finean... Osa dizu ez, bigarren aktua iritsi naiz. Titi freskera. Ondo, betiko martxan. Egarki, posta naiz, martxa ona da hori. Potro ikututen. Eta bueno, esatizu, zitadelare itxi naiz, bigarren aktoa alau naiz, baina pendiente auket atzea buelta da dana esploratzea. Lekutxo batzoko esplora ditut, baina hilarrik lehen mapan ze bat, seinalatzen nahi naiz, baina ezin da. Kostotu zitadela sartzeko bosa. Kostau, jode, kostau. Bos dana kostatu dizkit, baina latz, Zitadela sartzekoa... Bai, kostatu zitean, baina... Kosa fina. Eta beste batzuk igual geixiore baina... Bai, jata, venga, 3 egun hor... Dale que te pego. Zapaldu isia borobiltxoakin erakusteko. Haha, geozta inzaila. Egia da... Pixkat, aibal hasierako ez, baina hasiera ondorengo bosak igual gehiago kostatu zaizkiala jogabilidadea ohitu aurretik. Eta ja, pixkat harrapatzen bezala hain naizela, sentsazio hori dauket, baina, bueno, alare zitadela sartzeko bosa, bueno. Txarrize. Eta gero oso politxeritu iztean, zoom, vale, bai, borobila, eskazai zinaten esaten markau. Zapaldu isia borobiltxoakin erakusteko. Ze nahizue? Hau! Hemen bakit zehose da hola, hilarkik esan dit, bai, ez dakit hemen bide bat irikitzea eta xast, eta hemen mundutxo bat dago. Zoom arrier, zez. Bai, indet eta txoen. Ze nahizue erakustia, ber, ze mundu. Gauzazko, duzket irikitzeko bakit hemen zea da hola, hemen dikan gusaneraz daudela, ezkerreago, eta hemen dikan enun mapa lortu eta netzen sartu. Ilargi, guapa, hori da, hola guri erakusteko ze guruzua ikusi. A ber, Leblok, hau zeldas edo zea, kartzela. Sesi. Eta, bueno, hor duket, lo basiko indet, ez dut asko esplorau. Eta, a ber, guazen, zea jogo naiz, A ber, iristen naizen sano txoko hostia horta, beste enemigo portzilloiak atzeten. Emate zue, arra, dios. Ala. Hostia, hor lurra nahi daike hori.
Zemuz martzaile iderkolo, handi, galanta honezkeo. Bale, lur hortan indaikela, xast. Ala, indate harra. Tontora indate. Hau nahiko kuriosoa, oso paso politia dago, hemen rotonda ikustezuen hortan. Gora edo bera, aukeratu inber da, mekanismo honekin. Eta hasieran goitik bera pasatzea, eta ero jomorezu bidetxo hortatik, nuaieotik, nukleotik, eta ero hemen eskubita jatzea. Eta... handi, noiz ez dautuko zarete, Jo, jomer da Martzele bisitaitea. Jo, aiatuko tira. Eguna jarri behar dugu. Bueno, kontuz hemen, Kontuz hemen, tasio, me cago en Dios, me cago en Dioro. Joder, berriz iguala indet, ostia. Zerrio jorzai dago, eta ni itxutu ite naiz. Bizitza rekuperatzekin. Gaina total ez dauketela, ez dut uste arroza joik dakotenek. Ez da joku xamurra zuzeneko aiteko, Joku sufritu da. Guapo da, baina. Rosario Flores. Rosario. Rosario. Yo! Jode, horrenekin hori intzeiken niko arte. Nahi gabe indetelako plust. Aztu ite zait, pintxatu nare aztu ite zait. Xast indekela lurraken. Kontutan gehi hartu harko nuke hori. Rosario. Mako, double politeness. Mako, double politeness. Venga, Zerri, torri honea. Torri ahí. Bua. Torri ahí. Ah, pillote. Qué pillote. Juan bai, venga. Ez dakit akago ez tipua. Pena batit, akago gabe ustek kongo. Ezkenen eman ningoitu. Hostixia. Eske. Bani jodera. Hemen Zerri berrik daude. Nazkante berrik. Akabo, bueno, baina. Akabo erdela, hostia. Puta soria, mapa lortu oso zein dezagun behintzat. Joder, beti hil zorien, Esplorazio benetan sofritua. Zer da, venga, bankutxo bat, zoze maiak, zoze. Tim Zerri! Bai, bos batea jatzea karri behar dugu, Zoze interesantia. Cilindro de Posm. Zautea hori. Ez ikusten gainean buruakin. Zilindroa. Zoze musikala. Gramofonoako. Asunto hori honik ez non ez dutzenik. Baitu ze artelan aurkari horren soinua, Bueno, banko zerrioitako da olin ba, akabuita zaituna.
Me bajo del carro, Uf, eskerrak. Eskerrak, Xavier. Txoko sekretua. Zer domen. Para. Ora! Ze, boss bada? Ez. A ver. El possède un cylindre sacre. Sacré, edo sacre. El doit le donner. Berak zilindro sakratu bat du. El doit le donner. Berak eman dion horreitek. Doit le partage. Le grif a grif. Itzulpen zerbitzua, mesedez, 24 orduz. Ibaios! Eskuntza, Uf, zilindro emango jo edo ez? Baizta. Ze kristo. Bai, gramofonoa, hor dago gramofonoa. Hortako zan. Pour la collection. Zure jakintzanekin partekatu. Cadestre. Mezquela. Epa! Berreun errosa iotxo, mandizkigo. Jogal Chantan de Sound Melody. Ojo. Bueno, joko musikalki eta artistikoki ikerria, Xavier. Ikaragarria, nondrok. Bai, ekaitza, frantsesez hainez jokatzen ikasteko. Ze lo-fi ikasteko. Ze frantsesen hasi naiz hizkuntza eskolan. Hasieratik ez dut inoiz ikasi eta orduan ikasteko haina ez frantsesez jokatzen. Ez da joko aproposena ere, baina. Eta orduan ni nire kaxai naizenen zea jokatzet. Denbo guztien dana irakurri, agarrazen izaten, gero ez dakizkiten hitzak behirau, gehienak. Eta hori. Zela juntzero posak eta. Bueno. Bastante ondo. Yehey! Bastante ondo, eider gorro. Bastante txukun. Pentsa, 20 bat ginala hasieran da lauak aprobogen non azkeneako. Eta bigarren gatu naiz. Bez gainontzeko denako zurruti, da lehenengo gandik oso gertu. Oin meritun balorazioa falta, ez dagoet meritu ondik. Eta seguru asko bigarren gauko naiz. Eta pena, ez lortzeatik postua. Baina, bueno, bastante indet eta lanpoltxatik aber ze asunto. Beste lanpoltxa baten gehatu nintzen oen dela gutxi, bergara, da baina antzuelen hortxe. Lanpoltxan gauko gotena izen, osea, ez dakit seguro, akaso, suerte auketen da lehenengo guko ideion, ez du lehen ematen, baina, bueno, pasatzeia lakok. De hecho, aurrekon pasau zen, ja. Eta ni hirugarren gau nintzen, da, gero, bueno, bigarren gauko hartu zuen postua.
hirugarren gantzen berran. Tantzulan bigarren nijoa, eta berba, gaze pasatzean. Oin ze gaude meritun balorazioa, no? Bueno, erramategu, hartaburu honek. Ostia. Edarra. Bai, eskerra asko. Bai, bastante gustu nago, Maitzak egia esan, Unxamarrak. Estudiatu egin dut, latz, da horretik, bueno. Hobeto xio ez izanan penakena bai, pixkat, baina... Ez da gutxi, indeten aret. Hemen beste bidetxon bat bilauna egin nahi naiz. Euskara teknikaria, bai, azkena indeten hau da euskara, kirola eta liburutegia. Herri txikitako postuko ladanetik inbar izatena. Eta bestea kulturakoa zen. Zer dago, txoko hontan. Zeta jale bat lortu bet. Beste zer txerritxo bat ere. Bueno, noa guaz, bain, hau irikiet. Hau irikideu. Eta hemen zeba, beste gramofonoko tipejo horren aliatzeko hemendik segin berkoa berakaz. Noraino. Ez ez dakit hemen... Jo, mapa lortuko dugu, ze kristo, ez hemen oso galduta. Oso galduta erabil. Lehendik orientazio eskasa. Eta baina mapa igabe, hemen kuadrillatxoa, lata ematen... Hau. Erikiko nukela guztua. Ez dakit hor. Ez que lehenan iskinen honaiz, baina ez dakit hemen zan. Ez dakit hau zan. Ze kristau abiltzan. Ez dakit hemen. Opa. Ez que gaino baina honaiz. Ez dakit zan honuk. Caben la hostia, Oso galduta tazio, oso. Ostia, eta hemen ezin dut, gaina hemen ezin dut txokeitan ibili. Ze hemen kriston dirutzakin nabil, Berreun... Hostia, nahi gaben diot. Berreun errosaioken nabil, por la vida. Eta oso txoko sakon eta aliatzen nahi naiz. Eta hemen ezin da ibili, tazio. Hemen hiltza bali manaiz, Euzin momentutan kartauleiken hori kartatze balin badaz, Gero iritsi, berda naino, Epa. Ikustez be, asunto musikal hau ze politxan puzzle ostakin nola ditu. Pim, pom, pem. Lia benditor. Pim, pom, pam, pom, pam. Galdu inaiz. Eski, ibile kaso iten nintzen. Ibila, ponin dizula. Gabona pasa, ondo afaldu. Eta segi, oin ze jokutan jokatzen naizea Silsonen ondoren. Esai guzu. Lia biniz, gaizka ezin ezea, a ver.
Ez. Pokémon za, hostia, eta hacemos de joa? Ondo egin dut, hostia. Bai, mucho... Pokémon za, gozo jotei pasaet ere. Hostia, eta iruzkin du joko horiek ibila. Ez da joko ona Pokémon, ez dauka itxura oso ona ez. Ez dut baina Pokemon bat jokau, baina horrekon kuriosia sartu nintzen gameplay bat ikustea, eta itxusian txako eritu zen. Eta Ghost of Yotei ze? Zer diozu? Prendre. Composant. Mécanique. Jo, eske nire buruakin hori gaina ez da ikusten. Niko lan ez da frantxezetan aten ditzen. Eta baina ikusirez. Asunto txarra. Ghost of Yotei kriston jokua Silsonen mailan. Bai, Ba, ni bakizu behandu nabilela danen. Eta bideojokutan bai. Eta ni bandikan Play lauan nijoa. Eta Ghost of Tsushima ez da joka bandik. Honik pendiente daukat. Beste joku bikain asko bezala, Eta... Hortxe do. Zai. Bueno, ez dauketa hondi jokua, laizter eskuratzeko asmo dauket. Osake pentsa niko mundu egiten Ghost of Yotei. Pasagor kitut, iruzpala borte horrega liatzako puntu horta. Bueno, eta xio. Ez gaitezen, eta gozatu, bai, zuke bila, gozatu afaltzen azteko, eta Pokemonekin, ba, segidan. Arrozero. Hostia. Voilà. Royaume dans la flamme Basile. Dans la chorale et le mastral fablissant. Ea ba, aurkitzen duen banko koskar bat. Mapa, oso hostia. Mateu ja, eske beste mundu batean iguala Mateu. Hostia nabil, ja. Ez, mitxo, hemen gertu gare. Honek itxura txarra auke. Beko toki handi hori... Bate gustatzen. Oso itxura txarra. Oso. Vale. Sur insecte. Vautour. Disparaître. La passion de Farlum. Noa sortik. Beitu noa jatu gehan. Hau. Tau. Hostia, tau itxita zeon. Bale. Bai, bain irikiet. Banko. Bankora. Me caben dios. Baina zakau hemen, eta zio. Banko hartan daukeo. Eta hemendik. Etorri gehan aldea tortze beha. Me cago en dios. Cago en la puta. Bos batea jauna izela ustet. Bueno, bintzat gero goitik horrata jotxo aukeko etela esperat. Patuak aukeratu gaitu. Pirantes, orala yaba. Bosardo... Teatrala, gaina. Robio, zara! Txuz!
Toribio. Toribio. Ostia. Bai, bain. Jo, nintzen batzen hor banku bat lortu nola. Bueno, unaino torrigan bezala, berriz araño joan. Ostia, baina, eske Toribio Toribio biderna, eto batuko eta zingo bankura. Oh, que mal. Oidana, jatzen balik manaiz. A ver. Kontutan hartu behar da baita, 200 errosaiokin iritsi naizela. Todo mal, Claro, ezin dut 200 horiek... Todo mal, bai. Puto Team Cherry, Cherry, duda oso serio daukatena da. Gaurko... Jo, hemen, egon nahi zaba ez, kristo dago. Gaurko zuzenekoa... Hemen nahiz egon, Xavier. Gaurko zuzenekoa... Joder, indet erra, hori... Gaurko zuzeneko igo edo ez, zalantza nabarmenak. Taxioren buruan. Eta bihotzen. Hor, liau indet. Bidea itxin dio nire buroi. Ditubea igo, edo ez igo. Hori da nire zalantza. Zordo, behatzek eta hogei. Genia faldu be. Hostia. Ozera, puzle bat o? Joder, liadon, Liadon, lekuntan mapai gabe. Nere erillo zaur ikustezea azpin, eta 200 zera, 200 errosaio. Inberko nuke goitik bueltau, bidean banko baten deskantxau. Jode, baina eski horrea iristeko kriston buelta aukete, ze rotondatik ezin dut joan. Ez da liadon izan. Ez? Toribio zaila! Ez du mesedez, boss errezenetako badala. Nik hemen pasau ezin da, egon izan behar nien. Hori bintzat oso garbi dago. Entzerrauta egon nahi. Ze, baina... Zera, broma? Kontotzat ezin dute batea, ez? Liadon, terrible liadon. Hain nondik sartu nahi zonea, ezin dute tatea goen. Zer da hoi hon Andreok? Broma alda? Iez bidea daukazu. Bai, menu principal. Menu principal. Ez? Non ikustezu iez bidea. Erotuta gatzen, ez nire asunto honekena.
Egin behar duzu. Afaltzea joan? Oidan ere izbidea. Jo? Oza? Oso moko double polainez gatzen nahi naiz, Oso, Norbait? Atea eta sartu eta bankotik abia berriz. Puzzle maixua. Ezin dut ezer moitu. Ez ausartu ateratzera. Baina, azuk gogon daukezu situazio hau. Ara! Honek zen, emate, Uilarren jokua. Zea, nola, Catherine. Oso Catherine nabil, Bloke zarragoekin ezinen. Vale. Hostia, eta bideo berria da baina? Mesedez mapa. Mesedez mapa. Olioa. Noa izango mapa. Noa jau naiz. Alioli. Bitu noa iritsi naizen? Jode, ondo. Ondo. Nek dana konpontza, honer erazo guzti konpontzaitu. Hoi da arma hobetzeko olioa. Me cago en la hostia. Konto. Me cago en Dios. No. El sorry no, Joder. Hostia puta. Uf. Banku badago hemen, ez? Vale. Lehen aldi armadoan hobetzezu eta gero olio askatzen dizu da? Bai, ondo. Ni ez dut hobetu hendik. Nik uste. Bain zentra gaitezen Bos hortan Toribiokin zentratuko naiz. Ze 200 errosaio utzi ditut hor. Kustat iristeko ez dela erreza izango. Mendik ezin dut joan. Tontolapiko daude, enbazo. Bueno, igual ez da inbesteko, eta xio. Ez gaitu izan dramatiko jarri. Hostia! Mendik da? Bai, ez da? Bai. Toribio! Hey, Toribio. Hola, zer dago. Kontuz? Osea... Hostia, Toribio. Zer da va a ser todo, hostia. Zer da, oia. Jokoak hoi dauke... Hoi pasatzea joku honi. Hora izea jaja esploratzen ez da ize. Aliatzea Toribioa. Eta nik bakit, oain, Toribiokin. Gutxi jenez 25 saiakera. Eta gehienez infinito. Dauzkatela aurretik. Ez da bosteik. Hola, da asuntua, Este nuevo sin contrato por Toribio. Ni ja jaure izonea, eta bakit Toribioken gehatzen naizela.
tranquilamente gutxi jenez pare bat egon. Segun zema jokatzaten, baina bi egun minimo. Hostia. Torin errosai Toribio. Eta beste hori da, bueno, errosaioko hiek aztu eta esplorazioa porai. Eta bueltatzea Toribio gana. Hostia, Toribio! Claro, bain ikasi arte Toribio nola funtzionatzen. Mundik azaltzean, kortea. Bueno, beste saiakera bat eginez bi eta martxa. Zuzeneko hasieratik aitu nahi esaten esploratzea joango nintzela hasierako partea, baina bidatez, lehen aipatu duzula, Silson Dark Souls baino desente zailagoa iruditu zait. Ba bai, benizuk ez zengo, neiro bai. Neiro bai. Nik esango nuke Hollow Knight bata Dark Souls orokorren Dark Souls hartuta Hollow Knight bata erreza gozala. Eske Hollow Knight batan aldena oso zaila da. Eta honek bai, supera baiteula Souls baten zeltasuna, baina nabarne. Nik uste zaila bala Silson. Bai, ez dudik egiten, ez dudik egiten. Bueno, ezkideak, hau izan da gorko, bane joa faltzea. Kumplitu deu, Silson pixka jokatu deu, eta beste bat arte. Enon bate espero, honen besteko ezberdintasuna egongo zenik Hollow Knight eta honen artean. Nik ez, nire harrituta nago, Nire harrituta nago. Nire ustez, hori, hartzegu honek Hollow Knight batan bukaera, hasieratik, eta venga. Azken nire esplorau, ez. Ez, jargi, beste batek utzi da esplorazioa. Eske lia hoi naiz, leku berri horta jo naiz, Toribio, no seke, eta horretik ez da esplora baina, eta eske beti zoz edo aurrak asegitzeko. Eta berren errosai guztituzu hor, eta bueno, eta ulaxe, aizkideok. Ondo izan? Laster arte? Toribiontzako begiak baina ez... Esplorauko endekaxa, bueno, garantzetsua esploratzea, erreztu ingo zaizu jokua, blasoi eta eramintekin. Bai, egia esan bai. Igual Toribioi agur esan da esploratzea jongo nahi zurengoan. Bueno, eskerrik asko hemen izan zaten da noi, jargi norbait, bila, doble moler, ate, eder jorro, ekaitza, zital, TFE, estainu, eta abarrak, eta abar luze bat, ez, oietxek zian. Eta jarraituko dugu beste baten. Vengatxo, opa martzel! Jarraituko dugu beste baten, eta hoxe, eskarrik horri izan zen denoi. Adio, YouTubeko eta Spiritueko ikusen zulei. Adio! Laster arte, ondo izan. Bagoaz!